arterako hitzak programarekin artea eta literatura uztartu nahi ditugu. Horretarako, Artium Museoko bildumaren artelanetan oinarrituta zenbait idazleren begirada lagun arte mundura hurbildu eta artea deskubritzeko eraberri bat eskaini nahi dugu. Dakizuenez, gaurko ekitaldian Patxi Zuizarreta dugu bide erakusle. Ez naiz luzatuko bere ekarpen guztien berri ematen nik baino beto ezagutzen dituzuelako. Ba, Ordizian jaioa, Euskal Filologia ikasketak egin zituen eta harrez gero Gasteizen bizi da. Batez ere aur eta gazte literaturan aritu da. Usoa, Gutun Argarri bat, Estia eta Ospina, Urrezko Giltza, eta arlo horretan hainbat sari eskuratu ditu. Xabier Lizardi, Baporea, Labaien, birritan irabazi du aur eta gazteentzako Euskadi Literatura Saria, mutil izandako gizonarekin, 1988an, eta Pantaleon Badoa lanarekin 2006an. Horrez gain, helduen literaturan eta itzulpengintzan ere jarduna da. Aspaldian handia da musika eta literatura uztartzeko egin duen alegina. Gaurkoan, Patxik Jose Luis Zumeta margolariaren obra bat aukeratu du hizketa gai. Hombres, espazio, kosas. 1975an egindakoa. Patxik gaurko ekitaldian Ozerra Zenperena musika bilea du lagun. Ozerra Zenperena hainbat diskoren egitea dugu, besteak beste, Rafa Egiguren eta Jose Luis Zumetarekin batera Mandarin Dotore liburu diskoa prestatu zuen 2003an. Bukatu aurretik, arterako hitzak programaren barruan urrengo bilabeteotan gurekin izango ditugun bi idazleak aipatu nahi dizkizuet. Carlos Marzal, azaroan, eta Toti Martínez de Lezea, abenduan izango dira gurekin. Besterik gabe, Patxi Zuizarreta eta Jose Erra Zenperenarekin utziko zaituzte. Mila esker etortzagatik. Gero banatuko ditugu hauek, Patxi Zuizarretakoak. Bukatu baino lehenago, ba, dizkizuet.
Arratsaldeon, eta mila esker etortzeagatik. Eskerrak eman behar ditut, zer baino lehen hartuimeko lagunei, eman behar dizkiet, bigarren aldiz, orain dela urte batzuk, barrikadak novela txikia aurkeztu genuelako liburutegian, eta gonbite hau egiteagatik, gaur ona etorri naizenean, harrituta geratu naiz, ez dakit espazio honekin, ez dakit, hunkigarria irutu zait, giroa, eta ez dakit. Eskerrak baita ere, Elenari, bere ilusio guztiagatik, eta Daniri, ez nituelako ezagutzen museo bateko orraziak, ez dakit, segurasko zuetako askok ez dituzu ezagutuko, hor sotoan dauden, zera, kuadroak, ezkutuan daudenak, temperatura batean eta alako batean ateratzen dituzte, eta horrelase ikusi nuen lehendabiziko aldiz, benetako zumetaren kuadroa, ordura arte liburuan ikusi anuelako. Mila esker ere, Joserrari, gero eta bide lagunago dudalako, urrezko giltza proiektuan, mundua lo dagoen bitartean proiektuan, eta hemendik aurrerakoetan. Mila esker hemen ez dagoen Kristinari, ba, pianoa ekartzeagatik hasiera batean gonbitea idazlearen zatzen, baina baliatu nuen, ez dakit, lujozko giro lortzeko. Eta zuei etortzeagatik. Eskerrak eguraldiari ere emango nizkioke. Txarra da, baina oso ona literaturarako eta hizketarako. Eta besterik gabea zein naiz. Elenari berak hala esan baitzidan, baziren hainbat DVD, orain arte nire aurretik hemen egondakoen saioak grabatuak zituztenak. Eta ikusi nituen, Atxaga eta Espido Freire eta Unai Elorriaga eta bestein bat. Eta Atxagarenean, berak aitortzen zuen, alako batean, bueno, artista batzuk ze motzak diren hizketan, ez da, ze etorri gutxikoak diren. Eta nola alkartu ziren Donostian, Zumeta, Goenaga, eta beste hirugarren pintore bat ere aipatzen zuen. Eta nola hasi ziren hizketan arteari buruz, eta antza elkarrizketak hiru minutu eta erdi iraun zuen. Ze elkarri begiratzen zioten eta ez zeukaten zer esanik, eta bueno, ba, obrak esaten zuela gehiena, eta halaxe hiru minutu eta erdian ja joan egin ziren. Gure espero dut, laburra izatea, baina oso luzea ere ez izatea. Eta nik ere, ba, bera haiek esan bezala ez dute egingo obrari buruzko analisi bat, azterketa exhaustibo bat, ez baitakit. Eta obrak sugeritzen didanari buruz hitz egingo dut. Eta nola ez dakitan, horretaz ere oso ondo hitz egiten, nire sentimentuetaz, Atxagaren ipuin bat ekarri dizuet, pixka bat ardatz edo. Nahiko ez ezaguna da, garai bateko egunkarian atera zen, eta izenburua zuen, ipuin hau problema bada. Dartan kontatzen du nola joan zen behin gizon bat mendira paisaia pintatzeko asmotan. Eta iluntzean, obra amaitutakoan, pozik nola eseri zen eta nola atera zuen zigarro bat eta nola hasi zen erretzen, ezta. Kobazulo baten atetan, sarreran. Eta nola begiratu zion paisaiari, ezta. Eta orduan, horregatik da problema bat ipuin hau. Bernardok esaten du, bi galdera proposatuko dizuet. Zer zeukan aitzuloaren aurrean eseritako gizon honek, orain dela 20.000 urte bizi izandakoak ere bazeukana. Zer lotzen gaitu? Zer da berdin munduan gaurko gizonarentzat eta antzinakoarentzat? Eta be, ba alda aspaldi bezalaxe dauden gauza horietan zerbait ikustezin? Zaila zirudien problema berak ekuazio erraz baten bidez argitu zuen. A, ken B berdin X. A, zen gizonak, gizonark, pintoreark, bere gorputzean, bere buruan, begietan, belarrietan, bere barnean zeukan guztiaren zerrenda. Zamarra bat, jersea, nortasunak iria, kanper, zapata parea, etxekoak kezkatuko te ziren irudipenak, kezka, basoa. Eta B, kenketa egiteko, orduko gizonak, orain dela 20.000 urteko gizonak, gorputzean, buruan, begietan, belarrietan, edukitzerik ez zeukan gauzen zerrenda. Hau da, zamarra, jersea, nortasunak iria, kanper, zapata parea. Konponbidea, X, hausizan, 10 gauza. Kea,
zerua, basoa, ilargi laurden orizta, mendiak, isiltasuna, piztia baten intziria isiltasunean, neguko aizeotza, marrazki bat egiteko gogoa, bospasei txinaurri harriko eskor baten gainean. Asko gustatu zitzaidan ipuina, ipuinaren tempusa kontatzeko modua, baina batez ere begira da gustatu zitzaidan. Hau da, nori okurritzen zaion, konparatzea, gaur egungo gizon bat, orduko gizonarekin ez da, antzinako gizonarekin ez da. Eta asko gustatu zitzaidan, oso importantea delako, nire ustez artean zeri begiratzen zaion, bizitzan, eta nola gauzatzen dugun gero gure begira da, ez da. Eta nik pentsatu nuena, saio honen prestakuntzan, Emilela, pentsatu nuen gizon hori, kobazuloaren aurrean zegoen gizon hori zumeta, berazela. Eta lau osagai ikustezin hoien bitartez, adieraziko nukelanik kuadronek sugeritzen didana, edo sorkuntzari buruz ni zer pentsatzen dudan funtzean. Isiltasuna, da beraz lau osagai horietako lehenengoa. Juli Llamazares, nik emaite dudan idazle leondarrak esaten du, gure gizarteak ondoen, ongien deskribatzen duten hitzetako bat, azkartasuna dela, presa dela, eta bereziki zarata. Nadie eskutsa izeneko liburu badu. Eta nik esango nuke artea isiltasunari lotua dagoela, ezta? Pintura hori egiten ari dan gizon horrek, orain dela 20.000 urteko gizonarek, eta biek zutena, isiltasuna da, ezta? Eta isiltasuna behar da sortzeko, ikusteko, irakurtzeko. Ikustet, privilegiatu agerla mundu azkar hortan tarte bat hartzen dugulako irakurtzeko, edo pintura bati begiratzeko, edo gelditasunean egoteko, ezta? Berak, gaineratzen du, isiltasuna dela la única postura inteligente y todas las demás, vanas palabras, condenadas, como todas, a convertirse en ruido. Eta, berbada, la postura radikalena, zentzu hortan, Wittgenstein filosofoak hartu zuen, ez da? Filosofa ondia, eta lako batean isiltzea erabaki zuen, ez da? Komentu batera joan zen, eta lorazain hasi zen, ez da? Nik ere lehenagoko isiltasun hartara jo nahi dut, orain dela 20.000 urteko baino gehiago hortara, eta Kim Monzoren ipuin bat ekarri dizuet. Espeitakitos ondo adierazten isiltasunarekin adierazi beharko nituzken gauzak, ez da. Ipuin moldatua dator, baina Frankfurtetik ona ekarriko dugu Gasteizera. Privilegio bat izango datzo Frankfurten egon zan, azoka inauguratzen, eta haren ipuin bat irakurriko dizuet. Oso ondo adierazten duena, esan gabe non bizigaren eta nola bizigaren. Aspaldi handian izan dezake izenburua.
Eta ara non, egun senti gorrizta batez, ominidoa, aitzuloko sarreraraino joan eta atzekaldeko bi hanken gainean altxatu egin zen. Eta ezer baino lehen, begiak lurrerantza zuzendu zituen ominidoak. Eta lurra, ohi baino urrunago ikusi zuen, eta bertikaltasun ezoiko ark, alako zorabio gozo bat eragin zion. Guztiarekin, sudurzulo zabalduetara berdin-berdin iristen zitzaizkion, ibaiaren ezetasuna edota arpe barneko taldekideen zurrunkak. Eta bere begi ezin zabalduagoetan eguzki goria isladatu zen, beti bera begiratzera ohituta. Eta glaziarren mihia inguratzen zuen elurretan, animalia saldo izutiak eta izutuak biztatu zituen, lerroz lerro edo ara honaka zebiltzanak. Berak baina utzi egin zion behingoz atezuan egoteari, kirioak erne eta tenkaturik edukitzeari. Kasik, une oro egon oizen adi, larri, batera edo bestera erreazionatzeko gertu. Eta kontrara, alako zorion sentimentua izan zuen bere baitan. Ala nola sentitu izuen beste taldekideren batek sutsuki besarkatzen zuenean. Eta ominidoak, oin izandako bi esku eta amarra atzaiek deskubritu berritan, oin izatetik esku izatera pasatzean, pozarren eta alegera, aitzuloko hormak marraztu zituen, eta piztia bat eizatutakoan, haren bihotza odol jario jan ostean, dantzan eta eskuzartaka ibili zen, eta azkenean musika nota batzuk atera zizkion, odi gisako ezur txiki bati. Eta ara non, iluna barrazulean, ominidoak zeruaren deskubrimentua egin zuen. Begiak lurraren pare ibiltzera ohitua, liuraturi geratu zen, zeruaren kupula azkengabearen aurrean, edota ordurako dirdaika ari zen artizarraren azpian. Baina burua altxatzearen altxatzeaz, lepoko mina egin zitzaiolarik, aurpegia hotzera lurrerantza jeitsi eta ahoa ahotsez betetzen ari zitzaiola nabaritu zuen, eta hotsak uholdeka zetozkiola. A, O, Aba, Oba, Am, eta laster, U, Ur, Urg, Lug, alako batean ustera, txilio gisako haiek hitz bilakatu ziren, gutxi asko bokalizatutako hitza, lur, eta atz erakusleaz, bere oinak sostengatzen zuen behek aldea seinalatu zuen. Orduan atzera berriro errepikatu zuen lehen hitz oinarrizkoa, lur, lehen hitza, ominidoaren lehen hitza. Atza aurrera goturik, ur, gur, ur esan zuen errekasto bati begira, eta ez, zeu, ezur atera zitzaion piztia txikituaren ezurdurei begiraturik, eta ur, zur, zur esan zuen zuhaiz baten enborra begiz jotzean, eta lur esan zuen lehen malutak inguruka hasi zitzaizkionean, eta akaberan burua berriro jaso zuelarik, ur, urt, urtzi esan zuen. Irri firfira bat atera zitzaion orduan, eta eskua uretan sartu zuen, eta ezur bat harturik zuhaitzaren enborra jo zuen, jakun, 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 eta lur zati bat ahoratzean, ito egin zituen hitz berriaiek guztiak. Goizean bertikaltasunarekin nola, alatxu sentitu zen orain, hots izandako hitzaiekin lehiuratua. Urg, geur, eus jarraitu zuen ahoko elurra urtzean, eta lasaiago, jolastiago, eurk, urik, errik, eta pozarren eta alegera, ama lur, esan zezaken bezala, Euskal Herria atera zitzaion. Ezin garbiago ebakia, eta ominido gixajo ardura gabealakoa, ezen ohartu ere egin sortu berria zuen kalapitaz eta iskanbilaz. Noski, Kimon Zoren ipuinean, Paisos Katalan esaten du, ominido ark, baino antzeko kalapita sortu zen, han ere. Isiltasuna literaturan elipsia da, eta nik uste dut dena esan da dagoela, ezer esan gabe. Eta ipuinean bezala nire isildu egingo naiz. Baina, behar bada, Joserrarekin lehen geratu nahi zenean tabernan, egunkari bat hartu dut eta Feliz de Azuaren artikulua zetorren, eta miretu zait oso bat zetorrela honekin, berak definitzen zuen azkartasuna edo isiltasuna Julia Mazaresek ezela, efervescencia, ez da, gaurko mundua. Eta esaten zuen, en el mundo que se está inventando, yo creo que vivimos una fundación y que somos primitivos de nuestra propia era,
Polita iritu zait konparazioa, ezta? Gu ere sortzen ari den aldi berri baten hominidoa gara, ezta? Ez dakit kulturalak edo zer, baina horregatik isilduko naiz ni ere. Eta isiltasunean intziria, ezta? Hori da biak, bi gizonak lotzen dituena. Batzotan isiltasuna oso handia izaten da, eta Kafkak bere egunderokoan, bere diarioan tarteka jasotzen du gaur, ezerrez, eta ez du ezer idazten. Isiltasuna dago. Baina alako batean, intziri badator, zerbait esateko beharra, adierazteko beharra, oiu baten gisa, ezta? Calvino kontatzen du, siete propuestas para el próximo milenio dartan, izan zela emperadore txinar bat, pintore famatu bati karramarro bat marrazteko eskatu ziona. Eta pintore famatu hark eskatu zion bost urteko epea eta bost mirabe laguntzeko kuadro perfektu hartan. Eta bost urteak pasatu ziren eta enperadorea joan da pintore honengana eta pintoreak esan dio ez duela bukatu. Beste bost urte behar dituela karramarroa bukatzeko. Talase, beste bost urteren buruan enperadorea itzuli da eta pintoreak oiala lientzoa txuri. Baina horrendik ez duzu bukatu eta horrentxe egingo dut eta instant batez marraztu zuen izan denik karramarrorik perfektuena. Hamar urte behar izan zituen gero instant batez pintatzeko karramarrori. Oiu bada, ezta? Askotan idazle handiek oso denbora gutxian idazten dituzte beren obrarik ederrenak, baina ez da lehendik ez delako izan zera bat, ezta? Pulsio zera bat, ezta? Bolada bat, ezta? Bolada luzea. Oso paradoxikoa da, baina nik oso maite izan dudan liburua, Printze txikia, oso berandu arte ez dut jakin nola sortu zen, baina Nueva Yorken sortu zen liburu hau, Saint-Exupéry idazlea izurratuta zegoela hainbat istripu izan, eta gero batez ere bat lurrartzean izan zuelako txikituta utzi zuen istripu bat. Eta oiu batean ibiltzen zituen denak etxe hartan, bila hartan, Nueva Yorke inguruan, tartean emaztea. Eta hala ere, oso petxadatxua eta oso mistikoa dirudien, Printze txikia sortu zen. Obra asko sortzen dira horrela, ez da, pultsio horri esker, eta obra asko sortzen dira, esango nuke pultsio hori gabe. Eta askotan zaila izaten dantzen maten. Joseba Sarmendiak esaten zuen, ala ere, pultsio hori eta gero sortzen den obra, ez dela importantea karramarroa perfektua den, obra perfektua den, baizik eta egindako alegina, ez da. Eta Txomin Badiolari aurrekoan irakurtzen nion artistari igandean, elkarrizketa batean, importantena ez dela obraren kalifikazioa, egindako alegina eta hartutako bideak baino, ez da. Oso bat nator horrekin, ez da. Eta Zumetarenean alaxe sortzen da obrare, esango nuke, ez da, leherketa intziri baten modura, ez da, kolorezko intziria da berea, piroteknikarik jasoena, ez da, 1965, ez da, ez du behar. Frankoren heriotzaren inguruan. Bera kontatzen du nola Parisetik etorri zen, bere ideia berriekin, asmo berriekin, eta nola
esate baterako eskegi zuen kuadro bat Donostiko udaletxean eta inork ez zuen ulertu eta gauza arrarotzat, marginaltzat jo zuen eta ez dakit, nik uste denborarekin ardoak bezala gaina kontrakoa irabazi egiten duela, ezta? Baina oihua iruditzen zait, ezta? Eta oihua iruditzen zait baita ere lehen isil-isilik lorazain bukatu zuen filosofo Wittgensteinen anaiaren antzera, ze ark Paul Wittgensteinek galdu egin zuen ezkerreko markatu, eskubiko eskua lehenengo mundu gerran, bomba baten eraginez. Eta hala ere ezin, zera, jogabe geratu, eta Strauss edo Ravelen edo hainbaten komposizioak eskatu zituen gero pianoa ezkerrez eskuarekin jotzeko. Noizbait lortzen baldin badezue diskoa, Ravelena esate baterako salgai dago ikaragarria da, ezker eskuarekin zein tziriak egiten dituen, ze beharra zuen jotzeko eta sortzeko. Isiltasuna, intziria isiltasunean neguko haizeotza. Ostuta dago zumeta edo pintoreak obazuloaren aurrean bere zigarroarekin. Otzakili dago eta begira dago, ezta? Begira hori interesatzen zait. Eta ikusi dezake esate baterako enarak desagertu direla, joan direla. Edo ikusi dezake adibidez, katedral berrian zikoinak pausatzen direla egunean zehar edo gauez, 15, 20 zikoina hango pinakuloetan. Edo ikusi dezake zuhaiz bat, eta zuhaiz bat ikusi beharrean oroitzapen bat atorkio gogora, ezta? Esate baterako, Francisco Irazoki poeta lesakarraren Los hombres intermitentes azken poema liburua, eta nola kontatzen duen, Lesakako bere baserrian, anaia hil zitzaiola jaiotzean, ama erditzean hil egin zitzaion, eta nola aitak pikuondo baten sustraien artean nola egin zuen zulo bat, bere anaiaren gorpua lurperatzeko. Eta bera kontatzen du, nola igotzen zan pikuondo hortara, irail, urri, inguru hortan, hobeto zan irailaren zera, irailaren zehar. Eta nola igotzen zan adarretara, jolastera, bere jolastokia zelako, eta nola jaten zituen pikuak, zuhaitz hortako fruituak. Eta esaten du nola pipita haiek, zuhaitz pikuaren haragitxu horren pipitak, nola berarentzat bihurtzen ziren anai hilaren hitzak, eta nola komunikazioa lortzen zen udazken parte hortan anai hildakorrekin, ez da. Edo zumeta egon daiteke zuhaitz bati begira, eta ikusi dezake Mohamed Txukrik izaten zuen zuhaitza, mendian bakar-bakarrik berauntza zaintzen zebilenean, hain bakarrik nun zuhaitza ikusi berren emakumea ikusten zuen, eta esaten zuen, hau xietan nire emakumea, eta horren zuhaitza, zuhaitzaren enborrean emakumea marrazten zuen, eta labanarekin emakumearen forma ematen zion gero, eta bi zulo egiten zizkion goian eta beste badean, eta goian bi piku jartzen zituen edo laranja bat erdi bituta, eta behan zapi bat gurinez edo olioz igurtzita, eta nola egiten zuen maitasuna bere zuhaitz emakumearekin. Hori ere pentsatu dezake zumetak, eta horra adierazita egon daiteke. Otzikara sentitu du, neguko haize hotza dabil. Edo begira egon daiteke. Bernardo Atxagak badu ipuin bat, ipuina zumeta pintore lagunarentzat izenekoa, eta gogorarazten du izan zela Hans Mescher izeneko
pintore hamburgotar bat, bere lorategian margotzen ibiltzen zena, baina lorategiko zuhaitzak eta margotu beharrean Greziako edo Arabiako paisaiak margotzen zituen. Oso epuina ederra da. Muntxen laguna izandakoa. Baina zuen ikusten aurrean zuena. Zumetak bera kontatzen du, bere elkarrizketa batean ateratzen dela, gutxitan, baina ateratzen dela lorategira eta pintatzen duela ikusten duena, ez aurrean duena. Ez da. Koldo Izagirreri irakurri nion, saldi bat, nire ustez klabea dana, zumeta ulertzeko, ni behintzat horla ulertzen dut. Zumeta euskalduna dela ez dakinarentzat, Mediterraneoko eguzkia hitz egingo du, edo Txinako inauteriaz. Beraz, guk badaukagoia aurreritzi hori, informazio hori, eta ikusi dezakegu, ez dakit, diktadura garaiko odola ikusi dezakegu, edo kartzela, edo basoa, ez da, bakoitzak ikusiko du. Baina ez dakienak ikusiko du, Txinako inauteria, edo Mediterraneoko paisaia bat, ez da, berba da beste kuadro batzuetan hobeto. Hemen sartu berritan irutu zait baita ere sua ikusten duela, ez da, eguraldi honekin gainera beko sua, zutondoa, eta nik uste tarteak hori ere eskintzen digula, ez da. Norbaitekin konpartitzeko momentu bat, naiz eta isilean egon, naiz eta bakarrik egon. Eta hori nik baino beto Gustavo Martin Garzok adierazi zuen, ipuin baten bitartez, eta moldaketa bat eskainiko dizuet, bere ipuin batena. Maistra gaztea, Obabako auzunerik urrunenera bidali zuten. Garaitxu hontan, orain dela bi aste, behar bada orain, norbaitek irakasle bate bajartu dut, ara bidali dute maistra gaztea. Dena ongi hasi zen, baina negua kukuka hasi zelarik, aurrek utzi egin zioten eskolara joateari. Aurrena batek, urrena bik eta azkena kasik aur guztiek. Bazirudien enaren gisara desagertu zirela. Eta aurrekin batera helduak. Bien bitartean, maistrak egurgin bat ezagutu zuen. Eta mutilak ez baitzuen ez irakurtzen ez idazten, neska prest agertu zen ari ikasten laguntzeko. Egia esatera, egurginarekin igarotzen zituen uneak ziren bihotz altxagarri gertatzen zitzaizkion bakarrak. Eta bakanak. Etxeko atean agertzen zitzaion bakoitzean, udazkeneko azken ostuak nola, alatxu hasten zen maistra gaztea dardaran. Gau batez, herrian inor gutxi geratzen zela, egurgina etorri zitzaion ez ustean. Kopeta ilundurik neskari esan zion, zatoz nirekin. Neska kostera, hori beste desiorik ez izan darren ezezkoarekin erantzun zion. Eta arrezkeroztik, egurgina ezen berriro agertu. Eta gainerako aur eta helduak bezalaxe desagertu, egin zen. Ordurako, eskolara hiru aur besterik ez ziren joaten eta alako batean, haietako batek ere utxe egin zuen. Maistra, erabaki hor, ikaslearen etxera joan da, jodu etxeko aldaba, baina inor zabaltzen ez, eta alde egitekotan dela, korta aldetik, ikulio aldetik zerbait entzun du, arnaz behar sakon bat edo. Eta etxera sartu da, eta begiak iluntasunera egokitu zaizkiolarik, ahoa bete hortz geratu da. Ganbarako abeetatik, zintzilik, bi zaku haundi eta lirdin gatxu zeuden, eta inondik ere giza gorputzak biltzen zituzten, eta gorputzaiek bizirik zeuden, izan ere, haien gandik ateratzen baitzen, arnasketa asaldagarri ura. Thank you.
Maistra gaztea, deabruak harturik irten zen, eta etxean giltzapeturik zegoela atea jozuten. Espero zezaken egurgina ez baina alboko etxeko atxoa agertu zitzaion. Eta mahira eseri zirelarik, maistrari jakainera zizion, auzo estrainoa zen laura, behar bada herritarrek hibernatzen zuten munduko toki bakarra. Neguko loaldirako alako zorro handiak prestatzen zituzten, eta negua etortzearekin batera, haietan biltzen ziren, noiz bakarrean, noiz elkarrekin. Eta gorputzeek isurtzen zuten izerdi likatxuan egoten ziren, harik eta udaberria etorri arte. Horra herria ustutzearen zergatia. Maistra gazteak orduan ulertu zuen egurgina zertarako joan zitzaion gau min hartan. Negua alako zaku batean igaro zezaten proposatzera. Biak bakarrik, punpeka eta arnaska ari zen barrunbe gozo hartan, elkarri itxatxirik. Eta zori gaitzez bazekin hori zizela munduan gehien desio zuena eta alaber berandu egizela. Eta ekuazioaren laugarren osagaia, marrazki bat egiteko gogoa. Lehen Santesupegi aipatu dut, eta gogoan dut, printze txikia ilustratzeko nola eskaini zioten hainbat ilustratzaile famaturen lana, eta berak banan-banan errefusatu zituen guztiak. Berak egin behar izan zituen tabernetako serbiletetan egiten zuen printze txiki hori ezta. Berak adierazi behar izan zuen ondoen ezta.
Parentesi bat egin nahi nuke, ze pixka bat begiradari buruz eta ari naiz estan entzat begirada oso importantea da, Bernardoren begirada hori ez, pintoreari begira, zumetari begira. Eta parentesi hortan begirada dela eta Saint-Exupéry berriro, aipatu nahi nuke, hain zuzen ere pilotu errepublikar gasteiztar bat, Ignacio, ez dakiz zer, de Cisneros zana, gerra garaian, Espainiako gerra garaian eta Afrikaldean ibili zan, Kabo Jubi edo Kabo Jubi izenekoan. Tan tokatu zan Saint-Exupéryrekin. Bera frantses basean zegoan eta hauek Espainiako basean. Eta Saint-Exupéry eta egoten ziren hegazkinetan salbamen lanak egiten. Eta gazteiztar honek esaten du, kanbio de rumbo da liburua, benetakoa da, askotan idazleokin kontuz ibili beharra dago, ja, serio edo, benetakoa da, eta kontatzen du, nola esageratzen zituen bere salbazio lanak, ez da, oso gutxi egiten zituztela bat, oso gutxi, eta egiten zituztenak, ba, oso, ez dakit, esageratua zirela, ez da. Baina kontatzen du, eta hori gustatu zitzaidan niri, nonbait adarra jo nahi izan zioten egun batean, lagunek, base frantseseko lagunek, Saint-Exupéryri. Eta lasie, ba, holako zea batean, argazki batzuk ateratzeko abiatu ziren, aireratu ziren, talako batean, ba, duna baten gainean, lehoi bat ikusi zuten. Eta Saint-Exupéry gurea argaziak atera eta atera ibili zen. Eta argazi horiek, Frantziako aldizkari zientifiko batean atera ziren, lehoia, Saharan, gutxitan atera zena, eta kontua da Saharan ez dagoela lehoirik. Eta kontua da lagunek lehoi larru zahar bat handik edo hemendik lortu, ez dakit marraketxeko azokatik edo, eta bik edo hiruk igozuten duna batera, haiek azpian zeudela, eta noski ba, egoitik, zerutik, ba, gure idazleak ba, lehoia ikusi zuen. Bere begiradak lehoia ikusi zuen, baina lehoirik etzanan. Eta lasi agertu zen. Beraz, begirada eta arte kontuan ere, ikustu begirada oso importantea dela askotan, zumetak ikusi zezake irazok iren piku ondoa edo Mohamed Txukuriren emakume zuaitza. Baina behar bada ikusiko zuen, guk bezala askotan, zer ez da, basamortuko irudikeri bat ez da. Lehen neguko aizeotza ipatu dut eta batzuetan bizitza lako asia da, ez da. Gau hotza da, infernoa bihurtzen da. Paul Wittgenstein ala gertatu zitzaion, eskuin eskua galtzean, gerran, lehenengo mundu gerran, baina Leo Meterri bigarren mundu gerran gertatu zitzaion. Kontua da, bera Alemaniatik kanporatu zutela eta Ukrainian bukatu zuen, hango kartzela batean. Eta handik, kartak gutuna bidaltzen zizkion bere alabari, Barbarari. Kartasa Barbara du izena liburuak, baina alaba oso txikia izan eta marrazkiak egiten zizkion. Oso gutxi idatzi eta marrazki asko egiten zizkion. Noski ez zuen adierazten, berak ere kartzelako giroa ikusten zuen, baina ez zion hori marrazten, beste zerbait daizik. Eta marrazkiak egiten zizkion. Eta esaten zion, denbora duzunean marraztu egiozu aitari gutun polit bat. Oso polita da. Azkenean, adierazteko modua da, ez da? Baina marraztu egiozu gutun bat. Ez idatzi egiozu. Bueno, ipatu ditut Atxaga, Leo Meter, Saint-Exupéry, Wittgenstein, Anaiak, Monzó, Martin Garzo, eta Zumeta, gutxi ipatu dut, ez da. Eta hori ipatu nahi noki orain, labur, bada ere. Zergatik aukeratu nuen kuadroa, ez dakit, segurasko inkonstientea izan zen, ez da. Segurasko nire gaztaroko hainbat karteli lotuta zegoelako bere obra, ez. Hogeita labor du euskeraz, edo hola, topaketak, diskoa zalak, laboaren alen komentatu duguna, beste liburu bat, Isturitzetik Tolosan barru, Josean Hartzerena, horritu inork argitaratu nahi izan ez zuena, eta beraiek argitaratu zutena, Santxo Elsabion daude hoi guztiak. Baina behar badain, konstientea baino gehiago konstientea izan zen, ze etxean oso maite nuen liburua nuen, hemen ere, kuaderno bat marraztu zuen, ez idatzi, pintoreak, Zumetak, Mendebal Afrikan egindako bidai baten kronika da, baina kronika marraztua, margotua, hobeto esan. Oso letra gutxi du, bere apuntetan baten bat agertzen da, baina nola esaten dan emakumea, ez dakite nongo hizkuntzetan, oso liburu edarra da. Ez dakit, hortxe neukan altxor txiki bat bezala.
Eta alaxe neukan baita ere Nueva Etiopia liburua ere, liburu diskoa, de Bernardo Atxagaren obra gaztelaniaz, eta tartean Zumetaren lanak, eta tartean diskoa, bat kantariren lanekin ez da. Eta azkenik Mandarin Dotore, gehien txunditu ninduen lana, horren dela la urte, edo hortxe Durango kazokan atera zana, oso gogoan dut, garai hartan etzegoela literatur lan nola nibintzat erakartzen ninduenik, eta hau erostera joan nintzela. Obra bitxi hau, gero aipatuko dut. Asko gustatu zitzaidan, ez dakit lotura bat egiten zuelako nire obsesioekin edo, ba, Afrika agertzen zelako, kolorea agertzen zelako, ez da? Oso gogoan dut, nire astapenetan, Joseba Sarrenandiak nola esaten zuen, euskal literatura grisa zela, hobeto esan txuri beltzekoa. Hau da, idazleek oso gutxi, aztertu ezkero, obrak oso gutxi lantzen zirela koloreak. Horria pasa ala, ba, konturatzen zinean, ba, ez zirela agertzen, eta agertzen zirenean, ba, hau da, txuri beltzeko literatura egiten ari ginela ez da. Eta oso konstiente izan nintzen batez ere, Patxiku Peruenak atera zuenean koloreak euskal usarioan liburua, oso liburu ederra da, oso ederra. Badu etnologiatik eta asko, zenbaitetan ez da oso erabilgarria, baina esate baterako aipatzen du, ba, nola gure kolore primitiboak hiru ziren, ez da, herri primitiboetan bezala, oso kerez banago txuria, beltza eta gorria, eta ez besterik, horregatik berdea esateko ez daukagu, hitzik, ez da. Eta benetan liburu gomendagarria da Patxiku Peruenaren ere. Eta gehien gustatu zaidana da hori kolorearen sedukzioa, ez da? Bai literaturan, bai artean, norbait harrapatu nahi baldin badugu, seduzitu nahi badugu, kolorea, esango nuke, ez da ezinbestekoa, baina bai oso importantea. Eta hori dala eta Zumetaren hitzak, karri dizkizuet. Kolorea niretzat, behar bada, hiru minutu tardeiko hartan hau esango zuen, idatzita ekarriko zuen, taberna batean eta alas. Kolorea niretzat fundamentua da, pintura bat jarraitzeko, emozioa da. Eta emozioen bitartez energia sortzen da, zentzua ematen die gauza guztiei. Koloren bidez, forma sortzen da. Hasiera emozionala da, eta koloreak esaten dit nondik jarraitu behar dudan, zer egin, zer jarri eta zer kendu. Beraz, ez da aurre planteamentu intelektual bat, obra baten aurrean, askotan idazleok ezin dugu hau egin. Gutxieneko informazio bat behar dugori komentatzen genuen lehen danirekin, Zumetaren kuadroa erakutsi zidanarekin, askoz ere emozionalagoa dela, ez da? Intziriagoa dela, ez? Dena dela, kolorea bai, baina ez nola nahi, ez da? Eta berriro ere Koldoaren hitzak, Koldo Izagirreren hitzak. Zumeta euskalduna dela ez dakienaren zat, mediterraneoko eguzkiaz hitz egingo du, edo txinako inauteriaz bezala. Edo, euskaldun baten gandik espero zitekenaz oso bestelako margoa da berea. Gurea, berdetasunaren nabarduretan, udazkenaren hori igorrailean eta lanboraren gris gaman landua da. Nola baitaren melankoliaren koloreak, ez da? Eta are gehiago esaten du. Bere tituluetan ez dugu aurkituko arrantzalea, ez ilunabarra, ez tren geltokia. Besterik gabe, oialean olioz. Dute izen burutzat bere lanek. Geuk ipini behar izena, izenen premia badute. Edo hobe, kolorez eta geometriaz unki gaitzaten utzi. Alare, kuadroa badu izena, ez dakita, behartuta edo, gizakiak, espazio, gauzak du izena. Baina gustatzen zait, beharra da, inkonstientea da, konstientea zenbaitetan, proposatzen duen bide, ez da alternatiboa ere, baina mestizaia, ez da, arte eta genero desberdin arteko nahasketa. Eta hau prestatzen egin zela, ba, hainbat lan izan ditut eskuartean, ez da? Besteak beste, Manu Muniategi Handiko Etxearen proposamen berri bat, erotismoari buruz, hori ere Santxu Elzagion ikusi ahal izan dut, Arkaizkan horren testuekin bere margoak, besterik gabe, 100 edo 300 liburu atera dira. Desberdina, proposamen desberdina, edo Gasteizen bizi den Kepa Muruaren azken proiektua, ez da? Tasio, zera kantariarekin ateratako CDA,
Edo ikusi ez dudan Ramon Landa eta Koldo Izagirreren arteko lana Barcelonan argitaratu da, uste dut 50 ale atera dituztela haiek. Baina proposamen berriak, espazio berriak, Zumetak Donostiako San Martin merkatuan erakutsi izan ditu bere lanak edo Iruñako gaztetxean edo museoetan. Eta sorkuntzaren bide berriak, hori da niri gehien gustatzen zaidana, ezta. Eta hori da pizke bat nire saioaren ardatza, ezta. Hemen Mandarin dotore hontan Rafa Egigurenek itzuli zituen txineratik zuzenean hainbat poema, antzinako poema euskerara. Beraz, hemen daude testuak txineraz eta eskuinean euskaraz. Eta tartean, Zumetaren burnizko azalarekin batera, Zumetaren lanak, ezta? Berari zer sugeritu dion, ze mundu, ze usainak, ze kolore sugeritu dizkion poesia horrek. Eta atzean dago Joserra Senperenaren musika. Mandarin dotoreren musika. Niri inbidiagarri iruditu zitzaidan, asko gustatu zitzaidan. Eta ez dakit, Kobazula aurrean dagoen pintorearen modura sentitu nintzen ba, berriro zerbait egiteko gogoarekin. Eta hori areagotu zitzaidan, orain dela bi urte, iratira joan nintzen batean, ola astegun buruzuri batean, ez dakit ze egun zan, eta hori aldera igo nintzen kotxearekin, eta berak badaki ez dute izango du. Eta diskoa jarri nuen, oso guraldi kaskarra zegoen, neguko haize hotza zebilen, lainoa sartu, irten, eta batean ikusi nuen irati alako batean lainoak altxatu zirenean, antzarrak, eta musika hori izan nuen, zera bat, esperientzi mistikoa, ez dakite, horrela adirazi badaiteke. Eta pentsatzenen oso politen litzatekela, ez dakizen bat tema diren 50 bat edo, ez da? Hau da, Joserrak sentitu duena musikan mamitu du, gauzatu du, ondu du, eta nik egin ezakela berriro jarraitu. Hau da, entzuten ari garen zera guztiak dira hemen jasotako doinuak eta komposizioak. Eta horren niri zer sugeritzen zidan, Txinako mundua aztuta, zera, doinu bakoitzak eta nik ere zerbait idatzi. Eta horrendik ez dut egin, baina horregatik zait misteriotsua eta hori zait polita, izintasunezkoa artearen mundua ezta zenbaitetan. Hau da, dena ez dago esplizitatu beharrik, dena ez dago esan beharrik eta nik idatzi dezake zerbait berria, jakin gabe zein dan jatorria, ezta? Jakin gabe, inor jakin gabe, Joserraren musika egon daitekela azpian, ezta? Sortzeko gogoa pizten didalako, intziria egiteko gogoa pizten didalako, ezta? Badu zerbait misteriotsua. Erlatibizatzen dut artearen mundua, baina badu hala ere zerbait, ez dakit, momentu batzuk badira, sorkuntzaren momentuetan, ba, sua eta pulsioa eta intziriarekin lotutakoak. Thank you.
sortu da aditza, ezta? Aurreko batean sorginei buruzko lan bat egin bar izanuen eta sorgina sortutik ere omen dator. Bueno, azkar pintore txinarrak bezala edo astiro urtetako lana gaur beste Neumann idazleari uste irakurri dudala 5 urte pasatu dituela novela bat idazten eta orain zer, ezta? Nera punte guzti hauek eta jaso edo bota edo eta pertsonaiak badoaz eta guen zer egingo dut isintasuna datorkit berriro, ez? Eta zertarako oso ondo jakin gabe, ez dakizu zer gertatuko da obra horrekin. Segurasko ahazturara joango da, ezta? Edo museo bateko orrazi batean egongo da harik eta berriro pizten den arte. Suso de Torok esaten zuen Calzados Lola liburuan bere personalitako batek bizitzara zerbait sortzera gatozela, ezta? Izan tostadora bat, berak horrela dio, edo maleta gurpildunak, ezta? Ze mesedegarria diren, pixo handia daramazunean, zerbait. Josean Agirreren Elgeta novelan agertzen da sortu bizi azkenean hildakoan hiru emakumeek negar egin dezaten. Baina niri gustatzen zaidana da jarrera sortzailea, ezta? Eta ez bakarrik arte munduan, bezik eta bizitza eguneroko bizitzan, ezta? Nire lagun batek dudatan egonez erakutsiela, ez baina bueno. Hopperren kuadro badu bere etxean. Itxasoa gelan barrena edolako zeozer definitu genezakena eta aldatu nahi duenean, bidaiatu nahi duenean, Edimburgoko paisaia bat sartzen dio itxasoa dagoen tokian. Berak mozten du eta berak itxasten du. Hau da, berak ere parte hartzen du aparkatuta dagoen kuadro batean, edo Eskandinaviako fiordo, ametxen fiordoaren zera bat, ez da. Orduan, artea ez da bakarrik nire ustetan artea artetzat dugun hori, ez da. Beste zerbait da, beste jarrera bat, ez da. Eta nik baino beto askozo beto esan zutelako Bernardo Atxagak Zumetari eskainitako ipuin hartan. Eta nik ere ipuintxo bat egidatzi nuen, baina ez nuen astunegi izan nahi, izan izena baino gehiago. Eta irteeran izango duzue bai Bernardo Atxagak idatzetako ipuin hori, eta bai kuadro, baino beto ulertuko duzue egiten den referentzia. Nik egia esan Salvador Daliren emakume bat itxasoari begira nuen gogoan, baina aldatu nuen zera, erreferentzia eta, baina gutxi gara bera kuadroen jolas hori hor dago. Bueno, eta ia bukatzeko Bernardo Atxagaren ipuinura atera eta argitaratu eta handik bi hiru astera Xabier Quintanak beste gutun bat idatzi zuen. Bernardoren ipuina zen Xabier Quintanarena gutuna. Eta kontatzen zuen, hunkigarria egin zitzaiola, Bernardoren ipuina, eta gogorarazi ziola, Kurdistanen nola arkeologoek topatu zuten, gorpu, emakume baten, gorpu baten aztarnak nola topatu zituzten, ez da? Emakume gazte neandertalensis esaten du. Ez, 20.000 urte lehenago bizizandakoak, baizik eta 100.000 urte lehenago bizizandakoak. Normalean egiten ez zuten egin zuten. Hau da, analizi askoren artean, analizi palinologikoa egin. Hau da, gorpuzkinean agertzen ziren polen arrastoak aztertu. Gorpua, kobazuloaren barru-barru kaldean zegoen. Eta ustez bestera, polen neurri handiak etopatu zituzten gorpuzkin hartan. Eta orduan, pentsatu zuten, ondorioztatu zuten, ezin zela, ez insektuek, ez aizeak eramandako polena izan. Ze lore urdin horren polena kobazuloan, kobazuloaren atarian, sarreran batzen, baina ezin zen inundik ere hainbeste barneratu. Ez da, beraz, norbaitek nahita sartua zuen. Horren dela gutxi, egokitu zait beste kobazulo bati buruzko lan bat egitea, eta jakindut urbian, hemendik ez oso urruti, hartzai baten txabolaren ondoan, txakurraren txabola zana, etxola zana, kobazulo txiki bat azkenean sartu ziren, eta topatu zuten, hainbat jenderen zera, ezta, ondakin multzoa, ezta. Eta haien artean neskatila gazte batena, eta hori egia da. Eta neskatila horren zurren artean topatu zuten hartz baten letagina, lepoaldean. Beraz, orduko neskatila hark ere izango zuen apaintzeko gogoa, ezta. Haiek,
bukatzen du Xabier Quintanak eta bukatzen dut nik, haiek gure antzera loreen edertasuna miresten zuten, eta bazekiten horrelako eskaintza sentimental eta estetikoak egiten. Atxagak arrazoi du, gure zibilizazioaren aurrerapen teknologikoak eta aldaketa gorabera, gizakio lotzen gaituen katea ez da guztiz eten. Gauza batzuk denboraz harago, antzera ikusten ditugu, antzera sentitu.